Bombardaketa bizi eta gero Gernika ahul eta hauskor baten aurrean aurkitzen gara, suntxituta dagoena, ikus dezakezuen bezala. Egongela honetan zehar, Gernika Lumoko une historiko garrantzitsuenak azaltzen joango gara. Gernika betidanik izenda simboloa euskaldun ontzat. Bere historioa apirilaren 26ko bombardaketaren eta Picassok sortutako Gernika baino lehenagokoa da. Nola zen Gernika 30. hamarkadan? Zerk ekarri zuen Gerra Zibil Espainiarra? Egoera larri honetara zelan iristen den ulertzeko oso garrantzitsua da jakitea aurreko urteak oso sasoina hasita astoratuak zirela, tentsio sozial eta politikoak direlata. Ondorioz, demokratikoki hautatua izan zen Bigarren Errepublikako gobernuaren aurkako altxamendua ematen da militarren eskutik. Azken batean, huts egin zuen estatu kolpe honen ondorioa da Espainiako Gerra Zibila. Gerra hau, 1936an hasi eta 1939an bukatzen da. Espainia bi bandotan banatzen du, errepublikarrak batetik eta errebeldeak nazionalak edo matxinatuak bestetik.